Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, hemen gaude berriro gure estudioan, programa berri bat hasteko prest. Egunon, Goiuri? Egunon, Inigo, ondo egin duzulo? Bai, oso ondo. Ba, eta mai, egunon? Egunon, bai. Eta zuk, ondo egin duzulo? Bai, baina zertara dator hori. Gau beltza edo hariman gaua bihar da ez gaur, Bai, baina gure ametsak betetzeko ondo lo egin behar dugu. Ados nago, begira adibide bat, gaur 30 urte bete dira oasis taldeak amets bat bete eta besti hau kaleratu zuenetik. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. Mila 1985ean Oasis rock talde ingelesaren Wonderwall argitaratu zen. Noel Gallagherrek konposatutako What's the Story Morning Glory bigarren albumean sartuta eta ziurrenik taldearen abestierik ezagunena dena. Abestiaren letrak gizakiek maitasunaren eta liluraren hasierako etapak bizitzean dituzen sentimenduei egiten die referentzia. Euforia eta agoniaren arteko gora bera eta maite mintzeak eragin dezakeen ziurgabetasuna deskribatuz. Aklaratzen naizen. Ametsak lortzeko ondo egin behar badugu, zehazka kantak oso garrantzitsuak izan behar dira, za? Bueno, baietz uste dut, baina ziur nago norbait zehatza ari zaizula burura etortzen. Noski, Miguel Hernández poeta Orihuelan jaio zen 1910ean. Nork ez ditu ezagutzenaren tipulazko zehazka kantak edo Nanas de la Cebolla. En la cuna del hambre mi niño estaba, con sangre de cebolla se amamantaba, pero tu sangre escarchada de azúcar, cebolla y hambre. Miguel Hernández hauntzaina izan zen oso gaztetatik. Artaldea zaintzen zuen bitartean, Hernándezek irakurri egiten zuen gogotsu eta bere lehen poemak idatzi zituen. Horri behartsuenekiko duen konpromiso poetikoa gehitzen badiogu, ulertuko dugu zergatik ezagutzen den poeta hartzaina edo herriaren poeta bezala. Beste zehazka kanta aipatu nahi dute, Gogoratu, ametsak lortzeko ondo ligun behar dugu. Zerbait buruan sartzen zaizunean ez duzu askatzen, Ea zein da lo egiteko kanta hori? Disneyren Koko filmekoa da. Gogoratu nirekin. Remember me, though I have to say goodbye. Remember me, don't let it make you cry. For even if I'm far away, I hold you in my heart. I sing a secret song to you each night we are apart. Remember me. Oso polita bestia baina zuk lehenago esan duzu. Gau beltza edo harimen gaua bihar da. Oso polita bestia, oso polita pelikula, heriotzaren irudikapena Mexikoko kulturan, dena oso polita Baina zein da, gaurko sarrerarekin duen lotura? Ondo entzun duzue Remember Me abestia, ez alduzue abotxa ezagutu? Uste dute ingelesezko zein gaztelaniazko bertsioetan Hector Osabaren ahotsa Gabriel García Bernal jarri zuela. Bingo! Gael García Bernal 1978an jaio zen Guadalajaran, Jaliskon. Mexikoko aktore, ekoizle eta zuzendaria da. Urrezko Globo saria irabazi zuen Mozart in the Jungle telesailan egindako lanagatik. Gaelek 2006an egin zuen zuzendari gisa debuta Defizit filmarekin. Eta bai, Hector pertsonaiari ahotsa jarri zion Koko animaziozko filmean bai ingelesezko, bai gaztelaniazko bertsioetan ere.
Ametsak lortzeko ondolo egin behar badugu, sehaska kantak entzuteaz gain oberatu aurretik irakurtzea gomendatzen dizuet. Eta gaur gomendio berezi badaukat. Rose Wheeler Lane. Goodbye, Rose Lane, though I never met you face to face. You lit the path of liberty with quiet, fearless grace. You stood behind your mother's voice, yet wrote your own with fire. A rebel soul who would not bow to tyrants or their liars. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind. 1978an hil zen Rose Wheeler Lane kazetaria, eleberrigilea eta bidaia idazlea. Beste biz idazlerekin batera, Ayn Rand eta Isabel Petersonekin alegia, Lane Amerikako mugimendu libertarioaren sortzaileetako bat izan zen. Eta Laura Ingalls Wilder idazlearen alaba da. Bai, Laura Ingalls. Little House on the Prairie edo La Casa de la Pradera liburuaren egilea. Oso gomendio nainego. Eta komiki batekin oheratzean nahiago baduzu, iradokizun bat ere badaukat. Bai, bota. Blueberry, Jean-Michel Charlierena. 1924an jaio zen Liegen, Belgikan, Jean-Michel Charlier komikigilea, pilot aldizkariaren sortzaileetako bat izan zen. Eta aipatzeko beste lan batzuk, Bagdani, Tengai et la Verdure, Barbe Rouge, La Patrouille de Castors, Uncle Paul, eta noski Blueberry ditugu. Blueberry frantsesez sortutako western estiloko komiki sorta da. Jean-Michel Charlier belgikarrak eta Jean Guiraud edo Moebius frantziarrak elkarlanean egindakoa. Zure ametsak lortzeko segi marrazten. Argi dago gure ametsak lortzeko ondo lo egin eta kontzientzia lasa izan behar dugula. Inoiz, amestu alduzue, berri txarrak fikzioa besterik ez direla? Zoritxarrez gaur egun kontrakoa ohikoagoa da. Realitatea dirudien fikzioa. Munduen garran bezala. 1928ko gaurko egunean hain justu Orson Wellesek munduen gerra irrati egokitzapen bat eman zuen, eta horrek izua eragin zuen estatu batuar entzule batzuen askoen artean. Zuzeneko musikarekin barietate ikuskizun bat zirudiena albiste faltsu batek eten zuen. Carl Phillips bezalako fikziozko kazetariek meteoritoen erorketak kontatzen zituzten. Meteorito hauek Marteko espaziontziak ziren, bero izpi mota bat eta gas pozoitsuak erabiliz planeta inbaditzera zetozenak. Ondolo egin nahi dut! Hartu hegazkin txiki bat eta bidaiatu zure ametsen lurraldera, mai! Hegazkin txiki bat, zein hegazkin? Bigarren pistatik aireratzear dago aeroplano bat, Jefferson Airplane! Ondo ekarria Inigo. 1939an jaio zen Illinoisen Grace Slick, Jefferson Airplane taldeko abeslari eta konposatzaia. Grace Slick rock psikodedikoaren emakumezkoa hotxe ezagunenetako bat da, eta hippie mugimenduko figura garrantzitsua ere, bai? Beraz, mai badakizu, hartu hegazkin hori, bideiatu zure ametsen lurraldera, aztu munduen gerra eta Grace Slickek abesten duen bezala bilatu Somebody to Love. Segurtasun uala lotu dut dagoeneko ametsen lurraldera bidaiatzeko.
beste inor baldator gurekin bideanetan, no? Noski Elsi Salvador zirkolari eta ipuin kontalaria gurekin egan etorriko da azitoki topaketa edizio berria orkesteko. Eta Marcos Tedin pilotuarekin Tandilera, Buenos Airesera bidaiatuko dugu Euskal Astearen ospakizunera gerturatzeko. Eta bikote gisa bidaiatu nahi baduzue, matrimonioaren inguruko reportaje interesgarria izango dugu ere. Kontrol dorrea hemen, bigarren pistako hegazkin txikiak ametsen lurraldera aireratzeko baimena du, bagoaz! Ondo loitea garrantzitsua delako, zure ametsak lortzeko. Eixeri gurekin gure aulkikulunkarian. Egunon sehaska kantazaleo kurriak 30 ditu gaur eta osteguna da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga Pozo, egunon! Egunon guztioi, altxa zehaskatik. Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezeizarandia, egunon! Egunon. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1018 garrena du, goizak 10 eta 17 minutu, 18 minutu 2 segundu barru, urriak 30, gu hiru hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. In a morning sunrise, the light of love comes stealing into a newborn day, flaming with all the glow of sunrise. A burning kiss is sealing the vow that all betray. For the passions that thrill love and lift you high to heaven. Ba, gironetan, Softly as in a Morning Sunrise, Veronica Swiftekin, Javier Nerok egindako moldaketa eta kantu zarra hementxe entzuten ari garena, eta kantu honekin nire lehenengo maite dut, nire lagun Juanjo Falcon, musikari eta altaboz sortzaile, eskuz egiten dituen bozgarailu hoien sortzailea, bisitan etortzen denean, nire etxean bere bozgarailu batzuk ditudalako, eta ezinbestean entzun egin behar ditugu, ajustetxoren bat egiten du, posizioa pixka bat mugitu, pixka zabaltzen badugu gehiago, hemen estereofonia hobeto dago, eta bar, eta hori nik deskubritzen dizkiot, jartzen dizkiot, euskal musikan azken aldian agertu diren, eta produkzio aldetik, edo musikalki edo interesgarri iruditzen zaizkidan gauzak, ari gustadak izkiokenak, eta era berean, berak bere azken deskubrimendua jartzen dizkit, tartean, Veronica Swift bera, eta egia esan, hau bombazoa da. Baina gure txatean esan digute egunon mentxe. Ni gaur ondolo inde goizego 5:00 esnatuta lanen eta pozik berritxarrak entzuten. Gaur pozik nago, baze ondo. Gorkak dio, nire maite duta da bihar gureakeko langileak 50 urte ospatuko dituztela. Ospatuko ditugu Fikoban eta 25 urte lanean garenok erloju bat opari.
Eta galdetu diot, Gorka, 25 urte darmatzu eta dagoeneko lanean gureak endazatu, bai, 1988-tik, ostras, urte batzu dira, oiek, Mai, asko gustatu zaigu zure dantza. Inigo zure aparta, Goiuri, bueno, ba. Ba. Hainbestean. Ni beti ba. Baina, hola, biktimaren zea hotxarekin ez dut, ni beti ba. Ba. Be. Ez, baino, kendu egiten didazue, ez zarete irakasle honak. Ez zuek, txatarekin ari naiz. Zinekin ari zara? Txatarekin. Txatarekin. Ez zarete irakasle honak, egiten nauzue epaitu, gaizki egiten dudanean dantza, ez nauzue motibatzen, ez dizkidazue ematen trikimailuak nire koreografia hobetzeko. Nik auspoa behar dut, eta zuek egiten didazue, pixka bat eguna izorratu, alaxi esan. Ondo progresatzen ari zara, adibidez. Adibidez, ez? Hau ikasiko dugu azken urteetan, hezkuntzan zaplasteko bat baino asko zobea dela, bai ez tapen positiboak egitea, eta horrela gazteak eta animatzea, bai daien hobekuntzara bideratzeko, eta niri ez didazue hori egiten, eta orduan errua, agian, dantza kaskarra egitearena, zati batean nik izango dut, baina beste neurri batean zuena ere, bada. Alaxe esan dut. Falta izan dizu esatea, maite zaituzet oraindik, Salvadorrek entzulegoari abestu zion hartan bezala, eta borobil geratuko zitzaizuken. Nik Jesukriston maite dut festa daukat. Aipatu dut lehena, Juanjo Falconekin, musika elkarbanatzea. Badut maite dut ez bat, eta da, komuneko papera roxa. Bai, metafisikoa jarri nahi zenuten, tori metafisika. Nik ez dut bat ere maite komuneko papera roxa, eta norbaite pentsatuko du. Zergatik, genero ezaugarritan arroxa neskena iruditzen ez, hori ez. Norbaite pentsatuko luke, tintea duelako eta ura gehiago kutsatzen duelako. Bueno, ez da hori horrela den, baina bururatu zait eta hori izan ziteken, baina ez. Nire komunean ez delako ondo geratzen. Estetikoki. Kromatikoki destrozoa da. Sarraski bat egiten du nire pastel kolore eta egur komunean. Ez du kombinatzen ondo, ez da beste pastel horrekin. Ez da ere. Beraz ez dut bat ere maite papera roxa, baina merkeen azen atzo erostera joan nintzenean eta gainera lau rollo pasterik enituen nahi, ze boltsa batean eraman nahi nuen dena, eta oraindik etxetik enitzen pasako, eta nuen, 20 itako pakete handi bat erosi nahi, eta azkenean jarri dut orkomunean arroxa, eta zut, txusi hau, pixkat, txungo, baina, hola sortatu da. Baina baditut maite dut gehiago, alare zuek zuena kontatuta jarrituko. Nik daukat maite dut bat eta maite dut ez bat. Bi gauza ekarri ditut. Ze gauzak. Venga, maite dutarekin hasiko naiz. Irakurri dut, albiste bat asko gustatu zaidana. Eta da, Oreretako udal liburutegian, erakusketa bat jarri dutela martxan, eta badakizue erakusketan zer dagoen? Jendeak liburuetan ahaztuta utzi dituen objektuak. Ze guapo. Bai. Altxorrak horrien artean izenburupean erakusketa bat antolatu du Errenteriako udal liburutegiak, esan bezala liburuetan ahaztuta geratu diren, gauzen bilduma bitxiarekin, batzuetan badira horri markagailuak, beste batzuetan tiketak, baina badaude baita ere argazkiak, badaude postalak, badaude eskuz idatzitako oharrak, eta orokorrean irakurleek utzitako beste hainbat aztarna ere. Zeonak, Zegia da, liburuak hartzen dituzunean, nik ere egiten dut, batzuetan, haian, treneko txartela hemen sartuko dut hemen tartean, ez doblatzeagatik horria, edo hemen argazki bat bapatean, edo pasadidate postal bat eta hortxe, eta gero batzuetan, liburu artean geratzen dira, diru ere batzuetan, ez dakit billeteren bat, horrelakoak. Dagoeneko zirkulazioan egon ez daiteken billeteren bat, adibidez, edo atzereko bidai baterik ekarri zenuena, bai. Ni nire etxen baditu liburu batzuk, igual rastroetan hartuta eta barrun dago, justo liburutegiko fitxa. Claro. Beraiek igual ez daukate. Hori da. Nire ere gertatu izan zait, igual bigarren eskuko liburu bate erosi, eta batean ikusten duzu, liburu honek, ez dakit ze egunetan erosi zen, ez dakit ze prezioarekin, ez dakit nongo liburutegian, ez? Iruditu zait oso polita, oso ekimen polita, gainera, bestela zer egiten duzu gauza horiekin, bota pentsatzen dut, ez? Baina
bilduma bat egiteak, honek pixka bat, ez dakit, ariketa erromantikoa, esango nuke badela, zentzu batean, eta politero ditu zait, eta, bizitza asko bizi izan dituztenaren erakusle, ez? Liburu horiek esan nahi dut, bai. We'll take it all away. Nik badute etxean liburu bat, lagun batek oparitu zidana, utzi zidana, eta hor autodedikatoria bat zegoen, eta oso autodedikatoria polita iruditu zitzaidan. Jartzen zuen, imaginatu pertsonanek Mikel izena duela, ez? Jartzen zuen, Mikelentzat etorkizunetik, ez barkatu, iraganetik, zure bizitzako udara zirraragarriena izan zen antatik, eta fetxa jarri zion. Eta irakurri nuenean, eman zian, kriston beharra urte hartara joateko, nolabait ze urtetan ari ginen, ez dakit, imaginatu 78 zela, ez? Zer ari zen gertatzen Euskal Herrian 78, zergatik izan ziteken udara horiein zirraragarria berarentzat, eta polita iruditu zidan, autodedikatoria bat, ze liburek hori badute, urten bueltan berriro berreskuratzen dituzunean, iradokitzen dizutela hor zerbait ez, eta oso polita iruditu zitzaidan. Zure maite dut azin, Zer romantiko gaude. Bai, Dani, ipuinakin lotuta, berriro ere. Nik daukat maite duta, eta horren atzean daude, como bi gomendio edo bi eskaera. Maite dut jakitea, bihar, Euskal Herriko kontalari guztik lana daukatela. Gaua beltza dela eta arimaren gaua eta azken urtetan, ze ondo ez, efervescentzia hori eta ekimen pilo bat antolatzen dira horren arira, eta nik badakit herriska batzuk, herri batzuk, auzo batzuk gelditu dira kontalari gabe. Egon dira deika gure hartan egon gara komunikatzen eta azkenean ez gara iritsi leku guztietara, beraz badaude oraindik herrik eta auzok gelditu direla kontalari gabe, albiste osona eta maite dut izugarri kontalari guztik okupatuta izatea eta lana izatea. Honen atzetik ze gomendioa edo eskaera, ez dakit, igual egin dezakegu aste osoko ekintzak urrengo urtera begira, eta bai bezperan, azaroak bat, edo aste hortan antolatu ipuinkontaketak honen arira, eta mitologia, eta nahi duzuen guztia, eta horrela lan gehiago izango dugula kontalariok, eta gomendioa bezala ebai, ez programatu bakarrik horrelako data konkretuetan iristen direnean, baizik eta urte osoan antolatu ipuinak merezidulako. Eguzkipean den guztia atorbe. Nik badokat beste maite dut bat, eta lehen mai esan dizut urduri ningoela, eta urduri ninago, baina ezin izula esan zergatik. Orain ja esate daukat. Ze entzuleek ez dakit badakiten, baina egon nintzen, barkatu mikroarekin hemen bueltak, egon nintzen omegnean, lehengo astean, Milanen grabazio bat, Milanen, Suitzara, Pirineotan grabazio bat nuela, gero handik Milanera, eta uste dut, zuzenean, izan zela ez, maik esan ziala, omegnean gertu nuela. Hemen ari ginen, eta... Irratxa joan, joan den ostegunean. Orduko bideta. Hori da. Moldatu nuen, omegnatik pasatzeko. Eta iritsi nintzen omegneara autoan entzuten, duela 5 urte Jose Mari Carrererekin hemen, Jani Rodari, idazle, pedagogo, zenbat abizen jar genitzake, baina fantasiaren defendatzaile sutsua den horren inguruko olako monografiko bat egiten, entzun nuen gure duela 5 urteko ku, eta politizan zen ikuste aldatu garela, batez ere ahotsak pixkat aldatu zaizkigu, batez ere Goiuriri 5 urtetan ahotsak pixkat aldatu egin zaio. Bai? Zartu egin naiz. Ez, baina borobildu egin zaizu. Gozatu egin zaizu. Progresatzen zara oso. Gauzat esan gizut, 2008ko urri hartan, hasi berrian nintzen. Irratia egiten hilabete bizen eramatzen. Horregatik. Bai, aldatu da, asko. Eta hori eta horrelako osnarketa entzuten, eta iritsi nintzen omeinara, laku zoragarri bat dago, lago Diorta, oso polita, badaude bizileta flotagatzaile batzuk, eta oso oniriko visualizatu nituen laku horretan lainoan bizileta bat uretan flotatzen, oso ipuin kontalaritzatik imaginatu nuen. Poza mantzidan ikuste omeina Jani Rodariri omenaldi konstante batean bizi dela, badaudela ari erreferentziak han zubi nagusian, pixkat lakua ibai bihurtzen den puntu hartan, badutela parke oso bat eta aurrekan jolastu egiten dutela, fantasiari eskenitako espazioak, museoa heldu nintzenean,
hango museoaren arduradunak esan zidan, bueno, hau da museo bat monografikoa, hau ingelesez erantzien, baina bai, Gianni Rodariri buruz, idazle bazen, hemen jaio zen, omegnan, da zen, bai, horregatik etorri nahiz omegnera, Gianni Rodarigatik da. Orduan, jazta, badakizu orduan, bida, hau da museo bat, hau, eta baditut bideo batzuk erakutsiko izkizut, telefono ipuine, dinamika hori zuten, eta nintzen ipuinak entzuten, eta jolasean, eta bakar-bakarrik nego gaina museoan, astegun bat zen, iriki berri, arratsaleko 3:00 irikitzen dute, eta nik orduan harrapatu nuen, eta handik, oparitxo batzuk ekarri izkizut, mai. Eta opari batzuk, asteko eta behin dira, Gianni Rodari Parque de la Fantasiako mapa. Hemen bere mapa honetan topatzen dira museoa, ari egindako eskultura, zubia bera, hemen forum moduko bat, hau da industria giroan zegoen enpresa bat, baina gaur egun kultur edo fantasia espazio dena, parkiaren sarrera eta bar, omenara joaten zaren erako, mapa bat. Erakutsiko dut, entzule ikuslei pizkat. Gero, hemen daukazu, gure aipatutako museo horren, Rodari museoaren, una fantástica historia, gida liburutxoa edo. Hemen daukagu, zer gehiago daukagun, bintan museoa esartzerakoan eman ziaten txarteltxo hau. Haupa, Gianni Rodari. Hemen daukagu, Pasafai. Lo Xopo del Parco. Poltsa bera iruditzen zait badela oparitxo bat. Eta gero hemen egin ziaten enpaketatu hau, lortzen dudan. Hauzuk iriki beharko duzu, mai. Naski. Nola ze urduri, mila esker. Horregatik negon ni urduriz, aste guztia horre, opariak horri ikusten, eta esaten, mai etorriko da, eta oparitu bat. Gora, ipuinak, eta gora ez dakit korrelako kausalitatea zu alpetan, grabatzen eta justo gertu. Eta justu irratian ostegunean zuekin arituzuk hori esatea bestela nintzen konturatuko. Justo zan, Gianni Rodariren. Urte muga, dena gertatu zen. Mai, jartzegun mai gainera. Mai lasciarsi spaventare dalla parola fine. Cosa fai? Izugarri maite dut. Eta eskubitan duzun hori, da niretzat oparirik garrantzitsuena, ze uste dut etekin aterako diozula horri. Da arkatz amaigabea. Eta Gianni Rodariren fantasiazko mundu horrekin oso koherentea den zerbait. Fantasia amaigabea delako ere. Ez dakit inoiz amaituko ote den, egun horretan deitu jazu, baina hasiera batean mineral hori betirako idazteko gai den mineral bada, eta atzean ezazteko ere badauka, eta bestea da arkatz txiki bat antopatu nola, eta hori ere sartu dizut oparien artean. Baina baduzu hor arkatz amaigabe hori, fantasiari amaigabeko bidea egin dizaiozun. Ez da inoiz amaituko nire fantasia. Mila eskerren. Ez da zer. Bihotza gaua bezain itxirik. Eta omegnan egiten dute Festival di Literatura per Ragazzi, pixkate omegnan urriaren 11-tik 26-ra, ari omenez, edo pixkat Rodariren jaiotze data hori baliatuta, egiten dute hainbat eta hainbat ekitaldi, filosofia de la fantasia, oso herri interesgarria iruditu zitzaidan, eta Gianni Rodariren fantasia horrek bestelako eraginari izan duela azaltzen zuten museoan oso industria sortzaile izan delako. Ezagutzen dugun moka, guk italiana ditzen dugun kafemakina omegnan sortua da. Ze gehiago, uste dut Fiat 124 edo olako kotxe mitiko bat ere omegnan diseinatutakoa dela, ze gehiago topatu nuenan. Claro, pentsa, hango umek Rodariren fantasiarekin ez dakit, hasi zirela, ez? Bai. Oain txizut gogoan izango, baina baziren hainbat tramankulu guretzat oso ezagunak direnak, iritsi zaizkigunak, eta Rodariren herrian diseinatu zirenak, eta omegna herri txiki bada, ez pentsa, ez dakit, hiri txiki bat denik, edo herriska bada, ez dakit omegnak zenbat biztanle dituen, baina askorako eman duen herria da, eta benetan plazer bat izan zen ura deskubritzea, 15,000 biztanle, Tolosa baino txikixiagoa, Ordizia edo horrelako herri baten tamainukoa, eta
deskubritzea, pixkate urte hauetan, hemen bigarren kafean hain garrantzitsu izan diren ipuin kontalari eta narrazioaren, erreferentetzat jo dugun rodari horren herria, honi guztiari esker, oso gauza ederra izan zen, eta beraz, eskerrik asko zuri, eta gure kontalari guztiei ere, izan zelako pixkate eurekin herria bisitatzea ere. Mila esker. Baina aurrera egin horretik, Goiurik oraindik badu maite dut eza? Oso garrantzitsua delako eta uste dut aipatu beharreko albiste bat delako. Ez dagoelako gaizki noizean behin datuak mahai gainean jartzea eta datu horiekin, hausnarketa bat egitea, ze hemen natorkizue bat ere gustatze etzaidan datu batekin. Eta datuekin etorriko naiz eta gero hausnarketa bakoitzak egin dezala ze askotan, esatera noan aukatzen denean datuak nun daude. Esaten delako, datuak hementxe dituzue. Osakidetzak sexu erasoen biktimak 2021-etik ona zenbat izan diren, edo zenbat hartatu dituzten hobe esan da, kontatu digute Euskal Osasun Zerbitzuak. 1.300 emakume izan dira. 2021-etik sexu erasoengatik hartatutako emakumetaz ari naiz. 1.300 2021-etik. Laguntza hori jaso duten 40% adingabeak dira. Eta 1.300 horietan, badago beste datu bat, eta gogorra da oso, baino esan egin behar dizuet, 1.300 horietatik, 88, 6 urte baino gutxiagoko neskatoak izan dira. Hau dela, 6 urte zazpiko 88 neskato hartatu ditu Osakidetzak sexu eraso batengatik. Osotara 1.300 esan dut, hau gutxi gora berako datua da, baina esango dizuet, aurten, urte hasi zenetik zenbat hartatu dituzten 2025an gaude. Datu hau da iraiaren amaierarartekoa. Urte hasi zenetik 289 kasu hartatu dira. Begiratzen baduzu egutegian iraiaren 30 urteko zenbagarren eguna den, iraiaren 30 da urteko 273 eguna. Beraz, 289 emakume hartatu badira urte hasi zenetik, esan nahi du, egunean emakume bat baino gehiago hartatu duela Osakidetzak sexu eraso batengatik, gehiagorengatik, edo dena dalakoa. 289 urte oraindik ez da amaitu, ez dakit ze kopurutan amaituko dugun, nahiago nuke 289 geratuko balitz zenbakio baina badakit gainera zifrak gora egingo duela eta urte amaitzen denerako gehiago izango dela. Hau da, egunean bat baina gehiago, eta hau da Osakidetzak hartatzen dituenak, beraz hemen sartu behar dira baita ere datuak aipatzen ditugunean Osakidetzara iristen ez direnak. Ze asko ez dire iristen, asko poliziaren gana iristen ez diren bezala, salatzeko gertatu zaiena. Beraz, nik esan dizuet datua ekarri nahi nuela, urte hasi zenetik 289 emakume hartatu ditu Osakidetzak sexu eraso batengatik, egunean behin baino gehiago, eta 1.300-2021-etik. Esan bezala 88, horietatik 88, 6 urtez azpikoak. Beraz, ausartu dadian horbait, etortzera eta esatera, feminazi utxak garela, edo ez dela existitzen genero indarkeria, eta sexu erasoena, pixka bat, puztu egiten dugula gai hau gizonen aurkako terrorismoa egiteko. Ausartu dadian horbait etortzera, eta erakutsiko nizkioke datu hauek, eta aurpegi aurrean jarri, ikusteko ea zer egiten duen. Goizeko 10:40 minutu bagoaz aurrera, gure gonbidatu orkestera segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Guztiontzako zirku ekitaldia, zirku soziala, pertsonengandik gertu. Gernikan, azaroaren 9an, azitoki topaketak bere ekimenaren 5. edizioa ospatuko du. Aurten Euskadiko zirku eskolek erakostaldi bat egingo dutelarik. Korapiloan, pitzarruntura auskatzea. Helburua, zirkua praktikatzen duten pertsonek egiten duten lana ikustaraztea eta azitoki elkartearen lana ezagutaraztea da. Ekitaldiak egitarau zabala izango du familia osoarentzat egun osoan zehar. Azaroaren 9an azitokiei topaketak izango dira berriro ere eta Gernikako merkatuko plazara hurbiltzen denak, ura gozatzeko aukera izango du. Guk zirkua praktikatzen dutenak maite ditugu. Eta nolabait topaketa hau ere aurten itzuliko da. Zirkua praktikatzen duten behar bereziak dituzten pertsonek egindako lana ikustaraztera ere. Urteroko hitzordua osatu digu nolabait hitzordua bera iristeak, ze Elsi Salvadorrekin egingo ditugu urrengo minutuak hementxe, gurekin bifean. Elsi Salvador, egunon eta ongi etorri berriro. Egunon, mila esker zuei, mila esker hain sarrera polita egitearren, oso ondo azaldu dozu. Eskerrik asko. Bueno, aipatu dugu, badatorrela azitoki eta iristearekin batera, programa mardula osatu duzuela, baina betire nolabait zirkoa erdigunean jarrita, eta aipatu dugu, zirkoa egiten duten pertsonak, eta horrekin batera, pauso bat arago joango gineteke. Zirkoa praktikatzen duten behar bereziak dituzten pertsona horiek ere bai, Elsi. Bai, bueno, gero eta jende gehiago hurbiltzen datzi eta tokira, behar bereziak dituztenak gurekin zirkua ikasten, zeo zerk erakutsi badigu azitoki topaketak dira, hori, danok egin aldogula zirkoa, praktikatu dezakegula zirkoa, ezta? Eta egia esan da aurton inoiz baino jende gehiago daukagu, eta inoiz baino jende gehiago hurbildu da behar bereziekin, ezta? Badirudi hemen gure inguruan zabaldu dela zirkuak ez dela bakarrik olako beste eskolaz kanpoko ekintza arrunta bat, baizik eta eragina daukala behar bereziak dituzten pertsona eta eragina daukala inpaktu eduki duela gure inguru honetan, bai? Eta beraz oso pozik gaude, beste urte batez ere harrigarria izan da eukidogun onarpena edo, eta bueno, ja urduri samar gaude. Bueno, egun honetzi, ni privilegiatutxa izan naiz, bizpairu urte egon naizelako zuekin hor ikusten, eta horten ez daki nola biliko naiz, azaroak 9 saiatuko naiz, baina ez dut ez prometitzen. Nik adibidez ikusi dudana da izugarrizko familia, bai zuen ekipoan, bai ikasleen familiak, eta gerturatzen diren lagun pilo hori, ze sinergia polita denon artean ekimen hau aurrera emateko, ez? Bai, egia esan da, niri gehien harritzen nauena horixe da. Esaten dudanean, informazioa botatzen dudanean, zabaltzen dudanean, sare sozialetan, edo eskolako familiei, beti dauz, baina mordo batzuk idazten dutenak, gure laguntzagaz kontatu. Eta gainera, aurton oso gauza polita gertatu da, Astrako, badakizue Astra izan zala armen fabrika hemen Gernikan egon zana, baina oin da kultur laborategia, eta aurton 20. urte hurrena da, eta beraiekin harremana egin dugu bai, gauza gehiago egiteko, ezta? Beraiek egongo dira, han dauden elkarteek gugaz egongo dute lan zuzenean, tailerrak eskaintzen, laguntza eskaintzen, osake aurton gure familia handitu egin da.
Bai, gainera ere, bueno, goizean iten duzu horrelako ekimen bat lizeonez, profesional talde bat dator, ikuskizun bat eskaintzeko, punta-puntako artistak datoz urtero, aurten badakite Arine Asko eta Oskar Paez, zirko txosko laguna egongo direla, bere azken ikuskizunarekin, tabole, eta hor bai betetzen da, eta batzutan, igual, inkluso batzuk kanpon gelditzen dira, sarrerak ez daudelako, ez? Holanda, jendea, egia da Gernikan zirku gitzi ikusten dugula, edo ikusteko aukera daukagula, orduan egun hori oso garrantzitsua da. Lizeo Antzokia bete-beteta egoten da, gainezka, aurreko urtean jendea kanpoan gelditu zen, naiz eta jakin gero arratsaldean beste gala bat egongo dala, eta hor jende gehiago sartzen dala. Ze punta-punta, hori, artista profesionalak datozenean normala da betetzea edo nahiko nuke normala izatea, baina, klaro, gero arratsaldean beste gala bat daukagu, ikasleek eta behar bereziak dituzten pertsonek egindakoa, eta eske hori bai gainezka jartzen da, ez dakit, egun horretan guztira agian, ez dakit, 800.000 pertsona egon aldira zirkua ikusten, eta hori Gernikako leku baterako, pues eske Gernika moduko leku baterako, pues pentsa, harrigarria da. Ematen du jende gitxi, baina ez da. Ba, eta goizean ere, aukera hori tailerretan parte hartzeko ere, igual beste 200, ez? Porque umek hortxe daude parte hartzen, hainbeste tailerrekin, ez, makillajea, pompak edo malabarrak, ez? Ba, ez dakit, niretzat zaur. Bueno, esan behar dugu, ekitaldi hau egiten dugula, dirua jasotzeko, gero urtean zehar, proiektua aurrera eraman alizateko, eta berton parte hartzen duten talde guztiek edo ez dute kobratzen edo iaia ezer ez dute kobratzen. Orduan, hori bebai eskertzekoa da, ezta? Urdaibaiko inguruko talde pilo bat datoz gauzak egiten, baina kanpokoak bebai. Zu egon zaren moduan edo beste hainbat talde. Eta azkenean hori, ezta? Bere zure prezioa murrizta, zure lanaren prezioa murrizta, guk artista moduan badakigu hori oso zaila dela, oso gatza dela guretzako, baina jakinda olako gauza baterako dela eta nola bere aldetik guztia jartzen dute alik eta merkeen egiteko, guk dirua gordetzeko urte osoan erabiltzeko, guretzako da harrigarria. Eske bihotza bero-beroa daukagu, benetan. Nabaritzen da, nik azpimarratu nahi dute ikasleen implikazioa rigorra, ze profesionaltasuna, eta sekretu bat jakin nahi dute, adibidez, ikasle bat azten da zuekin ikasten eta hori, eta segurazki praktikatuko dula, ez dakit, malabarrak, orekak, aireoak, denetatik, baina zuek bideratzen duzu hori, beraiek eskatzen dute, nola juten da, ikasle baten progresioa, gero galan... Guk esaten diegu, beraiek helburua jartzea, eta guk bilatuko dugula bidea. Badakigu behar bereziak direla anitzak pertsonak bezala. Ez da gaude bi pertsona, arazo berdina daukatena. Orduan, beraiek egin nahi dutena batzuk etortzen dira trapezioan, beste batzuk aritzera, beste batzuk etortzen dira pelotoian aritzea. Beste batzuk ez dakite oso ondo, baina bidean topatzen dute. Eta guk proiektu honetan egiten duguna da, eurei lortera, ez dakitzen lan esaten, baina saiatzen gara hori lortzea, ez da? Beraiek nahi dutena, egin nahi dutena lortzea, eta ikusiko dugu nola, ze bideak etorriko dira, eta bakoitzak bere ibilbidea dauka, garrantzitsua da, egunero, baina hau, behar bereziak izan, ala ez, egunero, zeo zer aurreratzea, eta egiten dozunarekin eroso eta ondo egotea. Gure partetik... Eta beraiek eskatzen, barkatu, bai. Segi. Ez, beraiek eskatzen dute, zer egin nahi duten, eta guk, jartzen dugu bidea. Batzuetan asmatu egiten dugu bidea, baina horretarako gaude bebai, ez da?
ikasteko eta gauza berriak proposatzeko. Eskola bat ez bada horretarako, non egingo dugu bide hori? Ja que gauza berriak aipatu dituzu, begira, deialdia zabalduta, azaroak 9 Gernika gerturatu, azitokito paketarekin disfrutatzeko, baina gauza berriak aipatuz, beste zu poliedrikoa zara, eske, zirkoaz aparte ipuinetan ere, a ber, zer ekartzen digu, zer ekartzen dizu burura, sintonia hau. Badakizue zer topatu dudan? Liburu magiko bat. Eta zer dauka liburu magiko honek? Munduko ipuin guztiak barruan daudela. Eta zuk, nahi duzu ipuin bat eskatu? Eskatu iguzu. Bazen behin saioan, nahi baduzu? Hemen, ipuin guztiak topatuko ditugu, gure liburu magikoarekin batera, istorioak kontatuko ditugu. Gero arte! Ez zarete geldirek egoten, Elsi, proiektu berri bat sortu da, gu bakizu hemen, ipuin maitalea garela, eta Oizmendi Telebistan bazen behin ekimena jaio berri dela, eta nondik norakoak, nola jaio dau? Jo, ni hasi nintzen, konturatu nintzen, euskarazko oso ipuin gutxi zeudela sare sozialetan, ezta? Bai ipuin kontalariak ara eta ona ibiltzen gara, lehen esan dozun moduan, baina sare sozialetan egia da oso zaila dela ipuin berriak eta onak ikustea euskeraz entzun nahi badituzu. Orduan hasi nintzen interneten nik niretzean grabatzen eta holan. Eta ara nire posa, Oizmenditik deitu zidatenean esanez nahi zutela programa bat grabatu. Nire posa bi gauzengatik. Ze niri laguntzen dit grabazioa egiten, hobeagoa, eta hau dana, eta bestalde batetik, ze Oizmendi dago nire etxe ondoan horretarako. Horrezegaitik niretzako izan zen itzela. Orduan esan zidaten, hori, nik niretzean egiten nuena, ia nahi banuen beraiekin egin, eta bururatu zitzaigun hori asmatzea, liburu bat, non eta gure ipuin guztiak hor daude, eta hortik ateratzen goaz, ezta? Placer itzela izaten ari da hau grabatzea, osea, ze topatu dugu, prestatu dugu olako plato bat, ezta? Baina gero konturatu gara Urdaibai dagoela lekuz ederrez osaturik, eta hasi gara ipuinak grabatzen Urdaibaiko txoko galduenetan. Orduan, ara eta ona joaten gara, grabatzen gure kamera, gure liburuarekin eta gure ilusio guztiarekin. Oso lantalde txikia gara, baina indarrez beteta eta egia esan da oso pozik eta oso gustora. Momentuz baditugu eskaera batzuk hor, 3-4 ipuin ja eskatuta daude, baina espero dugu, hori, jende guztiak eskatzea euren historiorik gogokoenak oparitzeko edo, konpartitzeko, ez da, danon artean. Bai, ondo ulertu badut, hori ez, ikusleko, bidaltzen dute proposamenak, ez, nahi dut ipuina kontatzea, entzutea, ikustea nire telebistan, zeitzen badia, klasiko, mitologiko, izan daiteke bai beraiek idatzitako, edo zein gauza, ez? Edo zein gauza, begira, batzuk eskatzen dute ipuin oso famatuak, beste batzuek eskatzen dute ipuin eurei gustatzen zaiena, eta beste batzuk, hau txoratu egiten naiz, heldu zenean eskaera hori niretzeko izan zen. Nahi dut txano gorritxo, baina otsoa ona den txano gorritxo baten. Hala ba, asmatu. Eta,
asmatu dugu, on jakin behar dugu gustatu zaion, ala ez. Baina, asmatu dugu. Lehen aipatu dugu Jani Rodari eta omeina, eta seguro que Rodari oso pozik egongo zela, ikusten fantasia oizmendi telebistara iristen ari dela ere. Zorionak, ekimen honengatik, eskerrik asko kontalari bezala ere, horrelako bultzaka emateko, urdai baien kontalaritzari, eta jarraitu horrela Elsi plazaro bat. Bai, horrela edo pizka bat lasaiago, zuk esaten duzun moduan, gauza larregi egiten ditugu, eta batxutan deskantzatzea be ondo datorkigu. Baina bai, mila esker. Deskantzatu aldenean behintzat, Elsi, eta tokatzen denean, gozatu intentsitate hau eta zere, hori ere, gustoko dugulako eta jakin behar delako batetik eta bestetik orekatzen. Muxu handi bat eta laizter arte. Bale, musu bat zuei eta mila esker gonbidapenagatik eta zuen programa politorregatik. Zaindu. Eskerrik asko. Dantzaren iraultzarekin egingo ditugu urrengo minutuak, dantzaren iraultzarekin joango gara goizeko 11:00 mugarri hortaraino, eta hain zuzen ere datorren astean gurekin izango ditugulako Ariatarrak, Marina Landa eta konpainia, hemen gure elkarrizketa akustikoetan, ez dakiguna da, zekandu egingo dizkiguten, nik esango nuke, hau ez, beste giro batzutan hariko direla hemen akustikoan. Baina zerbait aurreratu dizute, edo da zure sentsazioa? Nire sentsazioa da nik apostu egin beharko banu, esango nuke, egingo dutela. Karo, baina txoin. Zegoen entzuten ari dira, eta orduan justo hori egingo dute, eta gerrozuk esango duzu, ikusten, nekara zoi. Beraien plana izango dute, baina esango nuke... Ez esan, gauzat egingo dugu, idatzi egingo dituzu. Eta etortzen direnean, eta galdetzen diagunean zera bestuko duzue gaur, esango digute hau eta hau, bazuk egin dezakezuna da, papertxo hori atera, eta esan, ara? Begira. Ados, orain txidatziko ditut. Aukera bada, Bitartean gozatu dantzaren iraultza entzuleok. Goizeko 11:00 izateko segundutxo batzu falta zaizkigun honetan, bagoaz estudio zentraletara entzuleok, azken ordukoaren bila Garazi Castaño lankidean txedu, eta Garazi, egunon? Egunon dan hori, Zidenorrek frogak bilatzen da bilela kontatuko dizuet, bere defentsarako ari da bilaketa lanetan, Jose Antonio Jainaga, presidenteak, Palestina herriaren genozidarekin izandako ustezko konplizitatea ikertzen ari da Auzitegi Nazionala, beruna saltzeagatik Israeli, Espainiako gobernuaren baimenik gabe, eta beraz defentsa prestatzen hasi da. Enpresak dio azalpen zehatzak emango dituela, eta horretarako frogak aurkeztuko dituela, lehenik Auzitegi Nazionaleko epaileari, hau da, lehenengo etxeko lanak egingo ditu, eta ostean Lakuako gobernuari, enpresako langilei, bezero guztiei, hornitzaiei, eta gizarte osoari emango dizkio azalpen horiek. Oharbidez erantzun dio Zidenorrek Eusko Jaurlaritzari, azken honek prozedura judiziala ireki ostean azalpenak eskatu zizkiolako. Azalpen horiek eskaintzeko prestutasun osoa erakutsi du konpainiak. Zeintzuk dira zehazki ikertzen ari diren karguak? Kontuan hartuko dugu edo gogorakarriko dugu Fernandez epaiak kontrabandoagatik eta gizateriaren aurkako delituarin batengatik edo genozidioaren konplize izateagatik ikertzen ari dela Jainaga, eta ez Jainaga bakarrik, baizik eta Zidenorreko beste bi zuzendaritza kargu ere bai. Zergatik? Justu Israel Military Industries, arma fabrikatzailea den enpresa honi, beruna saltzeagatik. Beraz, esan bezala frogak bilatzen dabil Zidenor eta Jainaga, eta ikusiko dugu prozedura judizialak zein bide egiten duen. Bestelakoetan eta amaitzeko kirol mundutik azkenan ordukoa, Dan Izquierdok errekor berria ezarri baitu, Perdido mendiko Juan Etorrian. Korrikalari aragoiarrak
8 minututan hobetu du, Aritzegea aurretxuarrak duela 9 urte egindako kronoa, Izquierdok 4 ordu eta 4 minutu behar izan ditu 40 kilometro eta 2400 metroko desnibela dituen ibilbidea osatzeko. Ez da erresa, ziur naiz Asensio Zukonen berri ere izango duzula eta jakingo duzula zer nolako marka den hori. Onarte azken ordukoak 12 puntu-puntuan itzuliko gara. Eskerrik asko Garazi, egia esan ni Aritzegearen hartan geratu nintzen eta pentsatzen genuen inoiz etorriko da norbait eta hau hobetuko du, baina tira 8 minutuko aldea alde handia da eta beraz txalote egin barko dugu. Izango da, beste euskaldunik horri berriro helduko dionik eta hori ere kontatuko dugu. Nosko baietz, gero arte. Gero arte, huerdiko 12etan informazio gehiago, gu aurrera goaz, eta tira, Garazik Astaño agurtu du, ez dakit ezkontzeko asmorik baute duen berak inoiz, baina ezkontzen inguruan aritu behar dugu, eta hizkuntzen inguruan hemen pastela dator rentzuleok goiurik orpegia jartzen du, zera, gaiztoren orpegia jartzen du. Ez, inongo asmorik ez ezkontzeko, Garazik Astaño, eskerrik asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we'll make the mundane our masterpiece. Oh my, love. I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. Sartu naiz TikTokera, eta neska gazte batek, ni baino gazteagoa den batek, kontatu dit non erosi dituen berezkontzako zapatak. Zapata zuri-zuriak, bekatuz garbiak. Aldatu dut aplikazioa eta Instagramen Taylor Swiften argazki bat ikusi dut. 37 milioi like dauzka. Historian, datxegit gehien lortu dutuen musikari baten argitalpena da. Bertan, kontatzen du, bere mutilagunarekin ezkondo egingo dela. Zure ingeles andereñoa eta zure heziketa fisikoko irakaslea, ezkondo egingo dira dio Swiftek. Azukre gaindosiak beldur eman dit, eta telebista piztu dut. Netflixek estreinatu berri duen telesail bat ikusten ari naiz. Joan izaneko pertsonaia bat dago, identifikatuta sentitzen naiz berarekin. 30 urte inguru ditu, irratsaio bat egiten du bere izparekin, umorea erabiltzen du edozein gatazkaren aurrean, gustatzen zait. Atalak irensten ditut, eta bapatean, Joanek hau esaten dio bere mutilagunari. Yes. Okay. I spent my whole life not wanting to be an adult until now. The truth is, I want to pick out sconces. I want to obsess over my kids. Bizitza osoa pasatu dut heldua ez izan nahian, baina orain nahi dut. Lanparak aukeratu nahi dut zurekin, gure umeekin obsesionatuta egon nahi dut. Anti-establishment, but as it turns out, I'm established. Pentsatzen nuen establishmentaren aurkakoa nintzela, bada ez, establishmenta naiz. I want couple stationery. And when you get invited on a boys trip, I want you to say, I gotta check with the boys. Telebistan ere ezin dioti egin harreman eredu tradizional heteronormatiboari. Propaganda iresten ari naizenaren sentsazioa daukat. Norbaitek nik ere ezkontza batekin amestea nahi duela iruditzen zait. Zeinek eta zertarako ez daukatain argi.
has come and the land is dark. Sentitzen dut, ezkontzera bultzatzen hauela indar batek. Nola ez? Ezkontzea puri-purian dago eta. Bai, ezkontzea modon dago berriro. The Not Worldwidek ikerketa bat egin du, eta Wedding Trends to Watch Report 2025 izenburupean argitaratu ditu ondorioak. Zeta belaunaldiko gazten 86ak etorkizuneko uneren batean ezkontzeko asmoa du. Eta 63ak uste du bere bizitza osoko gertaera garrantzitsuena izango dela. Zenbaki harrigarriak hasteko gure belaunaldia beti izan delako ezkontzarekiko kritikoena, gure pentsalari garaikideek, erreferente feministek askotan aipatu dutelako, milaka urtetan emakumeak menderatzeko balio izan duten erakunde patriarkal handi bat dela ezkontza. Should tumble and fall, or the mountain should crumble to the sea. I won't cry. Nik erakunde patriarkal handi bat bezala definitu dut, baina noski euskaltzaindiak ez du horrela definitzen. Jakin mina elikatzeko asmoz joan naiz hiztegira begiratzera. Ados? Ezkontza. Bi pertsonaren arteko legezko elkartzea, ezkonti den elkarbizitza erabateko eta iraunkorrerako konpromisoa eskatzen duena. Eta adibide batzu jartzen dituzte. Ezkontza elkartasun bat da. Elizako ezkontza, legezko ezkontza, Sansonen bigarren ezkontza, Aideen arteko ezkontzak. Ezkontza hartatik 6 ume jaio ziren, diruagatik egiten diren ezkontzak eta kristau ezkontza. Nio, bi aldiz Elizari referentzia euskaltzaindiak badaki zerbait. Ta orduan burura datorkit Clementine Ford idazle australiarrari behin irakurritako esaldi bat. Historiaren eta propagandaren geruzak zuritzen dituzunean, ezinezkoa da erakunde misogino hau erabat suntsitu nahi ez izatea. Guazen ba? Kipulari geruzak entzea ondoritzen zaizue? Ados. Aspaldira, oso aspaldira. Nekazaritza sortu zenean, leku batzuetan eta kasu batzuetan duela 12.000 urte, jokoaren arauak aldatu egin ziren. Baratze zaintzarik sinpleenak ere laboreak babeste askatzen zuen, eta beraz, bertan geratu behar izatea. Hau da, nomada izatetik asentamentuetara. Baina asentamentuek talde barruko eta taldeen arteko gatazkak areagotu zituzten. Are gehiago, abereen hazkuntza garatu zen tokian, bertako biztanleek abereak defendatu behar izan zituzten erasoaldietatik, eta horrek gatazka maila handiagotara eraman zuen. Orain arte behintzat, eta hau ere agian aldatu egingo da, historiak erakutsi digu emakumek ez zutela gizonek bezainbesteko arrakastarik borrokan, eta beraz eginkizun hori gizonei egokitu zitzaiela. Eta horrek aldi berean, boterea irabazten lagundu ziela. Defendatzen zituzten baliabiden kargu utzi zituzten eta hori boterea da. Nekazaritza eta hartzaintza intentsiboagoak bihurtu ziren heinean, aberastasun materiala, hein handi batean gizonek kontrolatzen zutena, gero eta garrantzitsuagoa bihurtu zen. Bai, badakit milaka eta milaka urte bilerrotan laburbildu ditu dela, baina irratian segunduek urrearen balioa dute, eta urrea gizonen esku zegoen. Gauzak horrela, aidetasun eta ondorengotza sistemen arauak gehiago formalizatu ziren aberastasunaren inguruko gatazkak saiesteko familien barruan, eta horrela ezkontzek kontrato forma hartu zuten. Gizarte sistema batzuetan, nekazaritzak eta abeltzaintzak sortutako aberastasunak poliginia albidetzen zuten, hau da, hainbat emakume dituzten gizonak. Sistema horietan emakume gazteak ziren produktu, kakotxen artean, erakargarriena. Umeak edukitzeko gaitasun handiena zutenak, alegia. Gizonek eskaintzan beraien ondarea erabili zuten emakume gazteak erakartzeko. Horrela, emazte gaiaren baliabeidagatik haren familiari ordainduz lehiatzen ziren. Ondorioz gizon aberatsek emazte asko izan zitzaketen eta gizon pobre batzuek ezko ongabea amaitzen zuten. Beraz, gizonezkoek baliabideak behar zituzen bikote askuratzeko lehiatu alizateko eta emakumezkoek berriz, senar baten bitartez soilik lortu zitzaketen baliabide horiek.
Beste sistema batzuetan monogamia nabarmenagoa zen. Nekazaritza sistema batzuetan laborantza lurren kopuruan mugak zeuden lekuetan bereziki poliginiak ez zuen zentzurik. Laborantza gogorra bazen eta produktibitatea egindako lanak erabakitzen bazuen lur kantitateak baino gehiago, orduan emakumeen eskulana funtsezko baldintza bihurtzen zen, eta bikotek elkarrekin lan egiten zuten elkartze monogamoetan. Monogamoa sistema horrenpean, emakume bat, gizon aberats batekin ezkontzen bada, aberastasun hori bere ondorengoen ganadoa. Horrela, monogamiaren araberako ezkontzen ordainketak ezkonsari itxura hartzen du, dotea bezala ezagutzen dena. Emazte gaiaren gurasoek, senar gaiaren gurasoei dirua ematen diete, edo baita batzuetan senar gaiari berari ere. Dote hori garrantzitsua da gaur egun oraindik ere Asiako zenbait herrialdetan. I will carry you home, whether it's tonight or 55 years down the road. Oh, I know there's so many ways this could go. Don't want you to wonder, darling, I need you to know. We were talking to the sun. Beraz, horrelako errepasoa eginda gauza bat argi dago. Ezkontza ez dago eta ez da inoiz egon emakumeen zoriontasunean pentsatuz diseinatua. Eta hala ere, esan digute, hori gabe miserableak izango garela. Edozein soziologok esan dezakenez, gizonak dira ezkontza batetik etekina ateratzen duten bakarrak. Luzaroagoan bizi dira, osasuntxoagoak dira eta zoriontsuagoak dira ezkonduta badaude. Eta gainera, beraien aurreikuspen ekonomikoak hobetu egiten dira. Bestalde, ikerketa ugarik erakutsi dute, emakume ezkonduak lehenago hiltzen direla. Dibortzioari dagokionez gainera, arrisku ekonomikoa okerragoa da emakumeentzat. Ikerketa askotan oinarritutako lanek erakutsi dute emakumeen errentak 21% eta 30% inguru jaisten direla dibortziatu ondoren, eta kolpe ekonomiko horretatik berreskuratzeko 6 urte behar dituztela bataz beste. Ez da gauza bera gertatzen gizonekin. Haien diru sarrerak 5% inguru jaisten dira gutxi gora bera suspertu aurretik. Eta honen arrazoietako bat umeen zaintza eta hortik eratorritako ondorioak dira. Baina huia amatasuna da, eta ni ezkontzetaz ari naiz. Gai asko utziko ditut alde batera eta ez dut horietan sakonduko. Baina zuritzen nahi naizen kipula horietako geruza gehiago ere badaude. Bizigodoetan oso ohikoa zen emazteen baiketa. Erdi aroan baita gertatzen zen bezala emazteak enkantean saltzea jadan nahi ez zituzten emakumetaz libratu alizateko. Aurrera hainbatetan eta hainbatetan gertatu den bezala emazteak eroetxera bidaltzera, azken batean senarraren sinedura bakarrik behartzen, edo ezkontza behartuak, ezkontza barneko bortxaketak. Baina kontua da, dakiguna jakinda, berriro ezkontzak modan daudela, eta geroz eta gazte gehiago ezkondu nahi dutela. Zergatik gertatzen dau? Batetik, estatuari interesatu egiten zaiolako. Pentsa, ezkontzeagatik zure nagusiak 20 oporregun oparitzen dizkizu. Oparitu edo. Saritu egiten du, zu, bere langilea, ezkondu izana. Horrela, umeak izango dituzu. Eta ume horiek, etorkizuneko langileak izango dira. The Cycle of Life. Baina arrazoimendu lerro hau, ez zait hain interesgarria iruditzen. Gaur beste galdera batekin nator. Eragina dauka pop kulturak ezkontzen gorazarrean? Lana del Rey 2024ko irailean ezkondu zen. Charlie XCX 2025ko uztailean. Dua Lipak 2025ko ekainean iragarri zuen ezkondu egingo zela. Eta Taylor Swiftek abuztuan. Esan dizuet, Taylor Swiften ezkontza iragarpenak 37 milioi like lortu dituela Instagramen. Eta orduan gogoratu naiz, milioika like lortu zituen beste argitalpen batekin. Georgina, Cristiano Ronaldo futbolariaren neska laguna. Abuztuaren 11an argazki bat igo zuen eraztun erraldoi batena, eta honakoa zioen. Bai, nahi dut. Bizitza honetan, eta beste guztietan. 18 milioi datxegit. Post hartatik,
beste 20 post argitaratu ditu. Guztietan, lehenengo planoan dago, eraztuna. Eta askoria egian esaten ari naizena tontakeria bat irudituko zaie, baina bai, aldaketa bat gertatzen ari da. 2023ko abesti entzutetxueneko bat Miley Cyrusen Flowers izan zen. Autonomia eta independentziaren aldarri bat. Nik erosiko dizkiot loreak neure buruari, nik aterako du neure burua dantzatzera, nire izena soilik idatziko dut ondartzan, horrelakoak esaten zituen Miley Cyrusek. We were good, we were gold, kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't, built a home and watched it burn. I didn't want to leave you, I didn't want to lie, started to cry but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, see things you don't understand. Ba hori, Miley Cyrusek egiten zuen sekulako aldarrikapena eta besti hori abestu genuen eta entzun genuen eta askok baita ahaztu ere. Zeurri honetan Taylor Swiftek disko berria argitaratu du eta zerrenda guztietatik bota ditu beste abeslari guztiak eta bere diskoa dago zerrendetan. Pentsa, Spotifyen historiako pre-save gehien lortu dituena da. Hau da, argitaratu aurretik ere 5 milioi datxegit zauzkan diskoak, edo 5 milioi aldiz gorde zuten entzulek diskoa, iristeko zeudelako. Eta zer gertatu da diskoan? Bueno, aurrekoena baino letra kontserbadoreagoak topatzen ditugula. Eldest Daughter abestian adibidez esaten du. Esan nizuenean ez dudala ezkontzengan sinisten. Hori gezurrutsa zen. Everybody's so punk on the internet. Everyone's unbothered till they're not. Every joke's just trolling and memes, sad as it seems. Apathy is hot. Everybody's cutthroat in the comments. Every single hot take is cold as ice. When you found me, I said I was busy. That was a lie. I have been afflicted by a terminal uniqueness. I've been dying just from trying to seem cool. But I'm not a bad bitch. Cool izan nahi nuela itortzen du Taylor Swiftek abesti horretan bere usteut 12. Diskoan. Eta honekin, pixka bat zalantzan jartzen du orain arte argitaratutakoak. Taylor Swiftek egin ditu abestiak esanez, nere balioa ez du nere mutilagunak, ez da nere mutilagunaren araberakoa. Taylor Swiftek egin ditu abestiak esanez, bera emakume izateagatik, ez diotela jaramon egiten industrian, gizona balitz beste modu batera tratatuko luketela, egin ditu abestiak esanez, mutilagun gabe hobeto dagoela, egin ditu abestiak esanez, ez duela senar bat behar, eta orain, ez dakit zenbat milioi jarraitzailerekin etorri da esatera, orain arte esan digun guzti hori gezurra dela. Eta berak nahi duena ezkontza bat dela. Eta nahi duena dela ezkondu ondoren umeak edukitzea. Eta nahi duela umez betetzea etxe zuri bat. Beraz, ezakit pop kulturak eragina duen ezkontzetan edo ez, baina momentu honetan musikaren industrian influentzia gehien duen pertsonak kontatzen dizunean, orain arte esan dizun guztiak gezurra dela, eta berak benetan nahi duen gauza bakarra ezkontzea dela, gero, ez gaitezen harritu, ezkontzen kopurak gora egiten badu. So many traitors, smooth operators, but I'm never gonna
Goiuri ez Zarandi eskerrik asko, reportaje ederrau eta ausnarketa sakon eta interesgarri hau gurera ekartzeagatik. Orain ez dadia inor aserretu, ezkontzeko asmorik duen norbait edo ez dadia aserretu, baino aizu esan dudan bezala kipula bat da eta geruze asko daude eta aipatu beharrekoak da. Gauza asko utzi dituta aipatu gabe. Ea zergatik ezkontzetan hainoikoa den zure aitaren besotik iristea eta zure aitak zure senargaiari, ez? Zu bere ondasun bat izango bazina bezala pasatzea edo baimena eskatzea, eskua eskatzea. Hor dago gero paraguayoaren txistea, baina ez du orain ekarriko. Ez du orain kontatuko. Nire alare ezkontetatik gauza gogorrena iruditzen zait, eta utziko diazue azaleko jartzen pixkate broma egiteko baino. Da komedorera serbiletak astintzen abesti batekin dantzan ezkongaiak sartzen direneko momentu hori. Ze gogorra, Serbiletak ze kolorekoak? Zuriak baita ere dena delako, esan dudan bezala, bekatu zarbia. Nik buruan dauka beste bat ezan homosexualen eskontzarekin, eta ze hori arazoa zan eskontza hitza. Claro. Pareja de hecho no zegoen ikusita, baina eskontza hitza horrekin zegoen akats guztik, ez? Bai. Entzuleo goizeko 11:23 minutu, lagun berezi bat iritsi zaigu gaur bigarren kafearen estudiora. Ez dakit oraindik mikro horrean jartzea lortuko dugun, baina esaten dizuegunean. Tadeu Urkolak txatean idatzi duela Lanzarotetik, egia da, baina Lanzarotetik Tolosaraino ere etorri da, eta gure estudioan dago. Ze tipo elegante da, Tadeu Urkola. Ez dakit mikro horrean jartzea lortuko dugu, baina laizar Argentinar ere bagoaz Marcos Tedinekin ariko gara, diasporaren kontzeptuaren inguruan, hainbat ordezkari politiko eta instituzionalekin hausnartzen, han izan delako, hain zuzen ere lehen aipatu dizuegu, Tandilen Euskal Astea ospatzen ari direla. Baina bitartean, Ola Jintziarteren azken kantua, egia, izango dugu gurekin urrengo minutuetan. Egia, zer dugu kantatuko, garai makurrak, gazteen dako zer dugu kantatuko. Deus ere ez bada egia, zer du kantatuko, garai makurrak gazteen dako, zer du kantatuko, toki batez aukeratzean, bat aukeratzea da, zer du kantatuko, zer du kantatuko.
hasi zara Taylor Swiften inguran hitz egiten, eta gure txatean, Ardi Claimek dio, greetings, Bigarren Cafea, someone told me about your channel. Epa! How is it going? I heard good things about you. What a cool stream, Bigarren Cafea, glad I came. Epa, eskerrik asko! Glad you came. Bere kasun, glad you claim izango zen. Claim izena duelako. Bai. Taylor gezurretan ibili da dio indiokerrek. Hau da, hori da gai nagusia. Nik jarraitzeari utziko diot. Bai, itxura handia daukazuzuk Taylor Swiften disko guztiak etxean okitzearena indioker. Izango dituzu postal kolekzionisten disko gehiago Taylor Swiftenak baino. Eta hori jende asko gezin du esan, baina uste dut hori horrela dela. Bueno, gure txatean ere beste zerbait bota digute eta nik ez diot kaso handirik egin. Lenota de Urkolak esan du gora zirkoa. Hemen esan diogu, etorri derrepentean estudiora eta etorri da. Ez du mikroari hitz egiteko gogorik, ez diogu behartuko, baina etorri da. Mai, arrazoi duzu urtean zehar ipuin magikoa. Eta, Goiuri, pote bat pagatuko dizut Durangon. Etxe berriako igual. Oh, eskerrik asko. Pote bat etxe berrirako ez dut ulertzen hori. Igual oparien badauka zuretzako. Nik uste dut horti da aktor, porque nola esan du gubioko zondo dantza, zerako dantza, eta Goiuri ezain ondo, igual ostik, bueno, behintzat pote bat Durangon izango duzula, horrelako zeo zer. Agian bai, haizu. Poste naiz. Haizu, eta te diren bizitaren aria gauza bat esan, ez dakit burura etorri zait, justo hasi gara, Miguel Hernández eta Ontza eta Artalde, bueno, hartzaina zela eta ez dakit burura etorri zait linguista batek, garai batean esan zuela Lanzarote etimologikoki izan daitela, la Ontza Huarte. Marinelek barkuetatik bakarrik ikusten zutela hauntzek ikusi da, eta akaso hauntza huarte zela Lantzaroten etimologikoki jatorria. Bota nahi dut mai gainen. Aizuen ikusten momentu hau egokia dela. Aspaldiko partez irratian jarri ez duguna besti bat eta talde bat jartzeko. Ez Kupidota, ez Afroditak, ez zuten sinetxura ikusita. Manent taldea zari gara, nire mundura kantu hau, akaso nere gustokoenetakoa, eta aitortu behar dut, Manent taldean jotzen hasi izan ark, ni engantzatu ninduela musikara betiko, ziurrenik musikatik betiko urruntzeko egoeran ere banengoen momentu batean. Nik urteak neramatzan akordoia ikasten, pianoarekin ere urte bat edo bi egin nituen, baina unibertsitatea etorri zen, gero lan hasi, eta mendugun Tadeo Urkola Lorenzek eta Denis Ruizek talde bat sortu zuten, Manent izenekoa. Oso modernoa, momentu hartan bazen ikuste pixkat pop elektroniko abanguardiakoa. Eta bigarren diskoa kaleratu aurretik, lehen diskoaren giro hartan, deitu zidan Denisek esateko aizu, pentsatu dugu igual, bigarren teklista bat sartu, ze gauza asko disparatuta daude, pentsa orduan disparatu egiten zen, orain dena da disparatu, baina orduan ere disparatzen zen, eta nahi genuke hau dena zuzenean egin, eta bueno, nik artean enuen nahin beste jotzen, baina togatu zitzaidan ez, lan asko egitea, bi teklatuekin joaten ginen, bi teklatu nik, Tadiok beste bat zeraman beste aldean, gehi DJ Zeta eta horrelako historiak, eta hor hasi nintzen jotzen, eta pixkate berreskuratzen ez, unibertsiade garaiark eten zuen pianoarekiko joera, eta hortik aurrera, ez dakit, 20 bat proiektu musikaletan egongo nintzen, eta baina bai, Manent izan zen mugarria. Orain Donostiko auzo batian, lan egiten du aste guztian. Etxe ederta txukun batian, badu hor bat soineko sorta bat, sukaldean erakustaldiak. Datu dira bere amets guztiak. Etorri zaitez maitia, nire mundura, oberera.
zapatak bitxiak eta niretzat poerdiak zindagizut nizu gabe inoiz zugabez dute zer bada nire mundua etortzean nizu gabe inoiz zugabez dute zer zure sortea bada nire mundua etortzean nizu gabe inoiz zugabez dute zer zure sortea bada nire mundua etortzean Manenten nire mundura haren txuribeltzeko amodioa diskotik 2011 urtean kaleratutako disko hartatik azken minutuetan bidelagun izan dugun kantua. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bagoaz aurrera entzuleok eta Argentinara egingo dugu bidaia urrengo minutu hauetan. Goizetan izpilu parean arro irrie itean eme oldarkorretan negarrari beldurrik ez dioten gizonetan karminezko espainetan txiste txarrenek erantzun dituzten aurpegietan serioenetan erantzukizuna ere diren eranetan Angela Davidsen itzetan. Plazerra ematen digu eguzkia leiotik sartzen ikustea Argentinan, Buenos Airesen antxe matea hartzen duen bitartean Marcos Tedinen orpegia ikustea esnatu berri, baina zoriontsu, ze badakizu zego Juri. Zer? Txarrak beti duela zerbait ona. Beti. Eta ordu aldaketak gu aztoratu gaitu. Baina Marcos Tedinen gure zuzeneko konexioak Argentinatik ordu bete gehiago ematen diotelo egiteko. Bai? Uf, galdu egiten ez kalkulo matematiko horiekin. Marcos Tedin, egunon! Haupa egunon, zelan, zer moduz? Ba, gu, hainbestean egia esan ordu aldaketak aztoratu gaitu eta pixkate loarekin hor borrokan gabiltza, baina atzo jakin nuenean zuk ordu bete gehiago zenuela lo egiteko, esan, bueno, tira, ba, ez dago gaizki. Beraz, normalean orain goizeko 6:30 izaten ziren, eta orain 7:30 dira. Bai, asko sobeto, orain badeko denbora lo egiteko, lasai lo egiteko, así que oso ondo. Bueno, ba, posten gara, eta Idoia Surmendiari gara entzuten, hitzetan kantu ederrau. Hain zuzen ere, ba, Idoia Surmendi ere Argentinan bueltan dabilelako, eta guke Argentinaz hitz egin behar dugu, baina Euskal nortasunetik oso, ze diasporaren inguruan ariko gara, eta Euskal aste hori ospatzen ari da tandilen, eta horrek ere itzaki eman dizu, Marcos Tedin, ba, hainbat diasporaren ordezkarirekin aritzeko. Hori da, bai, aste honetan, hasi da Euskal astea, oso ekitaldi garrantzitsua da hemen Argentinan, esango nuke diasporaren ekitalirik nagusiena urtean, ze biltzen dira, beti aldatzen da hiria, biltzen dira hemengo hiri batean Euskal Etxe guztiak, Argentinako Euskal Etxe guztiak, eta Hego Amerikako Euskal Etxe batzuk bebai. Horren ba oso garrantzitsua da, eta, bueno, básicamente jai bat da eta ospatzen da euskal nortasuna edo euskal kolektibitatea, orduan ba guretzat oso egun oso gazte garrantzitsua da. Bueno, han Argentinan esan da bezala euskal kultura bai, euskal ordezkaritza politikoa ere bai, Marcos. Bai, hori da, eta aste artean etorri dira ona EH Bilduko ordezkari batzuk,
Edurne Benito del Valle, EAeko legebiltzarkidea eta bera da diaspora arduraduna legebiltzarrean, eta berarekin etorri da bai, Beñat Azkargorta, diaspora idazkari berria, eta egon dira Euskal Etxe askotan, baina ni joan nintzen Euskal Zaleakera. Euskal Zaleak da hemen Buenos Aires Marcos, Euskal Zaleak da? Bai, Euskal Zaleak da hemen Buenos Airesen dagoen Euskal Etxe bat, Euskal Etxe berezi bat, ze nik esango nuke dela Euskararekin konpromesurik handiena duen Euskal Etxea, eta bueno, etorri dira on Argentinara, eman zituzen hainbat hitzaldi, eta aste artean egon ginen hor Euskal Zaleaken, eta berez, eurek hitz egin zuten diasporaren lege berriari buruz. Ze badago diasporaren lege bat, 1984an ezarrita, baina orain aldatuko da. Datorren urtean aldatuko da, eta eurek, inork ez daki oso ondo zertaz hariko den lege berri hau, baina eurek etorri dira entzutera zer duten esateko Euskal Etxekoek. Hau da, euren kezkak, euren nahiak eta horian. Orduan, nik uste dut oso hitzaldi interesgarri eta positiboa izan zela, ze Euskal Zaleaken badau plako konpromisu handi bat Euskal kultura eta Euskararekin, eta nik uste dut, nik sentitu nuen behintzat sinergia handi bat, eza? Ordezkari eta Euskal Etxekoen artean, orduan hori postekoa, esango nuke. Bueno, ondo baderitzozu, hasiko gara, Edurne Benito del Vallek eta Beñat Azkargortak, bueno, zurekin elkarbanatu zituzten nolait adierazpenak entzuten, Marcos? Bai. Bueno, lehenik eta behin abia puntu, hementxe dugu, Edurne Benito del Vallek diasporaren lege berriaren inguruan kontatutakoa. Aurkezpen hau egitea aprobetxatu nahi genuen ere, aipatzeko Argentinara etorri garela, entzuketa ariketa bat egiteko, aprobetxatuz ere, Euskal Astea ospatzen dela aurtentan dilen, egun hauetan, eta nahi genuen entzuketa bira bat egin, Euskal Etxe ezberdinekin diaspora legea parlamentura legegintzaldi honetan etorriko dela aprobetxatuz. Bueno, hortxe lehenengo adierazpena, eta nolabait, bidaiaren helburuaren inguruan ere aritu da Beñat Azkargorta. Bai, bidaia hau aprobetxatu dugu ariketa hori egiteko, eta baita ere, nire kasuan kontaktua egiteko lehenengo aldiz Euskal Diasporarekin, eta harreman hauek sendotzea guretzako oso estrategikoa izango da. Bai, alde batetik diasporaren iritzea jaso nahi dugulako, gure herriaren bizitza politikoan presente egon daitezen, eta batez ere lege honen inguruan parte hartze sendoa izan dezaten, eta beraien iritzi, gabezi, beldur eta aspirazioak eta ikuspuntuak hobeto ezagutzeko, baina baita ere, gure ustez diasporak gure nazioaren kanpo proiekzioan duen estrategikotasunagatik eta duen aitortzen diogun garrantzi eta agentziagatik, ez? Gure nazioa munduko herri askotan mapan kokatu duelako eta etengabe egiten duten lan horrengatik gure, bai kultura eta bai idiosinkrazia hori birproduzitzen eta horren oihartzuna lau haizetara zabaltzen. Hortxe lehen hausnarketa hori, Marcos, nolabait, bidaiaren arrazoiak, bidaiaren motivazio nagusiak zein izan daitezkeen entzun dugu, baina nolabait eurekin ere sartu zara kontzeptualizatzen diasporaren inguruan edo. Bai, hemen da, diaspora da, hemen askotan aipatzen dugun kontzeptu bat, baina uste dut Euskal Herrian kontzeptu horrek ez duela garrantzi handirik, ez da egunerokotasunean aipatzen edo ez da hitz egiten horren inguruan egunero, hemen oso garrantzitsua da, horren eskatu nien Benitori eta Azkargortari azaltzeko apurtxo bat, eurentzat zer den diaspora, zer da diasporaren parte izatea.
Bueno, entzungo dugu, bainat Azkar Gortaren ahotik, zer den diaspora berarentzat? Bueno, zer da diaspora niretzat? Diaspora da Euskal Herritik kanpo bizi diren Euskal Herritarren eta Euskaldunen eta gure komunitate nazionalaren kolektibitatea, ez? Gure herria ere herri migrantea izan da, hainbat arrazoirengatik ere kanpora jo dugu, bai, bueno, gerrek bultzatuta, edo diktadurak, edo errepresioak, baita ere arrazoi ekonomikoengatik, eta bueno, migrazio horrek bai, jakina gora bere asko ekarri ditu, eta bueno, seguru ez dela erreza izan une askotan, baina gure komunitate nazionalaren parte izaten jarraitzen duen komunitate bat da. Eta zuk aipatu bezala, gure komunitate nazionala oso irekia da, horrela ulertzen dugu guk, ez du zerikusirik jaioterriarekin, ez du zerikusirik azalaren kolorearekin, ez da zenbat hizkuntza edo zeintzuk hitz egiten dituzunarekin, naiz eta hor lotura bat izan, eta beraz, gure komunitate nazionala osatzen duten kide guztiek dute zeresana gure ustez, gure nazioaren inguruan, bai Euskal Herrian zein munduko edozein txokotan. Eta horregatik hartzen du garrantzi berezia komunikazio horrek, ez, bi norabidetako komunikazio horrek. Hemen entzun dugu Azkar Gorta, baina, bueno, entzun nahi dugu ere diasporaren definizio horretan, diasporaren kontzeptualizazio horretan, zein den Edurne Benito del Valleren ikuspegia. Niretzat da, Euskal Herriaren idiosinkrazioaren edo identitatearen ezaugarritzea adierazten duen komunitate bat, hau da. Guk askotan esan dugu Euskal Herriko kide izatea ez dela zertan zerbait itzia izan behar, ez dela esentzia itzi batetik etortzen. Gehiago datorrela praktika batetik, parte hartu nahi izate batetik, borondate batetik, eta paradoxikoa da, baina munduko beste puntara zoaz, eta ikusten dugu hemen Euskal Herriarekiko maitasun bat, eta, bereziki, nazio garelaren aldarrikapen bat, askotan Euskal Herrian ikusten den ez den hori, eta independentziarako green bat zeina guk hartzen dugun askotan Euskal Herrira indar berrituta etortzeko. Hortxe entzun dugu aipatu bezala, gurekin solasean ari diren nolabait, edo Marcos Zedinekin solasean aritu diren Edurne Benito del Valle, orain entzun dugu, legebiltzarkidea eta diaspora arduraduna legebiltzarrean, eta Beñat Azkar Gortaren lehentxeago, diaspora idazkari berria. Eta hemen nahi nuke zabaldu pixka eta osnarketarako espazio bat, zer uste dut, Marcos Zedinek aipatu bezala, Argentinan euskal zaletasuna eta diasporak nola bizi duen onuntzako begirada, erabat asimetrikoa dela. Guretzat diaspora dela kontzeptu bat sortzen zaiguna, inoiz atzerrira jotzen dugunean eta topo egiten dugunean diasporarekin, eta orduan konturatzen gara, zenolako pixua dagoen diaspora eta herriaren, euskal diaspora eta euskal herriaren arteko lotura horretan. Eta flipatu egiten duzu Boisira zoazenean, baina flipatu egiten duzu Argentinako eskaletxe batera zoazenean, flipatzen duzu Kaliforniako Txinon zaudenean, edo eta Santiago de Chilera zoazenean, edo are gehiago, akaso New Yorkera joaten zarenean, eta euskaletxearen kontzeptu askoz, modernoagoa ere, topatzen duzunean, eta orduan horrek asetzen du zure barne nostalgia txiki hori, baina bertan dauden euskal zale eta euskal herritar eta diasporako kide horiek etengabe daukate, etxerako begirada hori, eta askotan hori uste dut ahaztu egiten zaigula. Bai, baliteke. Ez dakit, Marcos, askotan diasporaren ikuspegitik ere baote den, ez dakite, bueltako energia horren falta somatzen ote den, edo badagoen pixkat askotan erreklamo hori, ez, guk dena ematen dugu euskal kultura bizirik mantentzeko atzerrian, eta aldiz euskal herritik batzutan gutxi egiten duzue onuntza. Pertzepzio hori uste duzu badagoela? Bai, nik uste dut badagoela, izan ere, aste artean, horren inguruan hitz egin zen, batzuek kaleratu zuten iritzi hori. Ordezkariek
esan zuten, eurek nahi dutela bi aldeko elkarrezketa bat, bi aldeko komunikazioa, eta hori nik uste oso garrantzitsua da. Eta bai, nik uste dut kontuan hartu behar dela, Euskal Etxeek egiten duten ahalegin erraldoia. Osea, benetan da Euskal Etxeetan egiten dutena, Euskara eta Euskal kulturarekin lotuta egoteko ahalegina da izugarria. Orduan azkenean, horren inguruan izan zen mintzaldia, ze hemen egiten da izugarrizko ahalegin bat euskal kultura zabaltzeko eta zaintzeko, eta eta batzuetan eskatzen da euskal jaurlaritzatik edo, euskal herritik, aporte bat, ze hemen asko egiten da, eta batzuetan jasotzen duguna, o diasporak jasotzen duena, ez da nahikoa olako lana egiteko. Orduan, horren inguruan da azkenean eztabaida. Ni bat natorreza, ni hon nintzen Argentinan guen dela, 2000-2001 urtean lagun batekin, eta ezagutu nituen, Euskal Etxe pare bat, Uruguayen beste bat, eta egia da, gujun aurretik, gure buruan zegoela zerbait, folkloriko, romantiko, zeo zer, ez? Euskaldune, okate etxe bat, eta zaki zer. Eta barrutik ezagutuz, gertutik ezagutuz, da pasada bat, ezakite, arlo filosofikoa, politikoa, historikoa, ze implikazioa daukaten hemengoarekin, eta izugarri gustatu zai galdera hori, ez, diasporaz, ez, eta guretzat hitz magiko hori, eta hemendik da komoke ez dugula ez da gure buruari galdetzen, ez, horrelako gauzak, eta bat natorre, hain gertu hain urrun, egia, Marcos. Barrutik ikusita, ematen du bakarrik folklorikoa dela, baina barrutik ikusita, ikusten da zenolako ahalegina eta zenolako lana egiten duten, eta izugarria da, onkigarria da. Eta folklore ere badago, eta folkloreak indarra handia dauka, simbolismoaren beharrare badagoelako askotan, hain urrutian herri baten aztarna kultural eta nortasun aztarna hori hor mantentzeko, ez? Baina batek ez du inondik inora bestea kentzen. Euskal Astea tandilen, eta, nolabait, uste dut, bertan ospatzen ari direnarekin, Edurne Benito del Valle eta Peñata Azkar Horta unkituta ikusi ditugula. Guztiz ados, nik ere hortik ulertzen dut. Nik uste dut Euskal Astea jai bat dela, baina aldi berean eta guztiz lotuta aldarri bat ere bai, ez? Aldarrikapen bat egiteko aukera bat. Eta hor, askotariko elkarte eta norbanakoak elkartuko gara, baina guztiok haman komunian daukagun zerbait da, ez? Da nazio baten partea garela, eta horren aitortza eta nolabait aitortza hori, errekonozimendu hori merezi dugula, ez? Eta uste dute aprobetxatu behar dugula plataforma hori, bai jakina gure kultura eta idiosinkresia ospatzeko, baina baita ere gure nazioaren etorkizuna eraikitzeko eta hurrengo pausuak aldarrikatzeko. Azkar Hortaren hitzakoak eta Benitorenak giro beretsutik. Begira, nik hasteko ikusi nahi ditut, pasaden urtetik ikusten ez ditudan, eta pasaden urtean ezagutu nituen gazte batzuk, harreman pertsonal hori estutzen jarraitu nahi dut, eta gero ikusi nahi dut, Euskal Etxe bizi bat, zeinetan askotariko ekintzak egongo diren, baina nahi dut ikusi ere komunitate kritiko bat, bereziki ez, legegintzaldi honetan datorren legearen harira, ahots aukiko duen komunitate bat, eta zerezan aukiko duen komunitate bat. Eta uste dut, horrelako espazioak Euskal Astearen baitan ere, zentralitate bat izatea garrantzitsua dela. Unkigarria izan zen Euskaltzaleak Euskal Etxean entzun ahal izan zen hitzaldia, eta unkidura hortatik ere entzun genituen Benito eta Azkar Horta. Unkitzen naiz, ikusten dut, jende bat Euskal Herritik alde egin behar izan zuena hainbat arrazoigatik, eta urteak pasata ere, hemen jarraitzen duela militatzen, bere denboraren parte handi bat dedikatzen, ez? Praktika batzuei Euskal Herriaren identitatea mantentzari, baina ez hori bakarrik. Praktika
komunitario bati ere, eta horrek ukitzen hau ikusten dudalako belaunaldi ezberdinen lankidetza bat, ikusten ditut ez, adineko emakumeak eta unkitzen hau, baina ikusten ditut ere azken egunotan nolabait herentzia euskaldunik ez duten neskak, euskal etzera etorri direnak besteak beste ez, dantza ikastera, lagun batek eskutik ekarrita, eta esaten edo aldarrikatzen euskaldunak sentitzen direla. Horrek unkitzen hau zerbait, ez dakit, pizten dit barruan, bai, unkitu egin naizela bileraren hasieran, aitortu behar dut. Eta etzen unkitu zen bakarra. Baina bai, partekatzen du sentsazio hori, unkigarri sentimentu hori, azken finean, hemen bai atzerria, bai erbestea ezagutu duten Euskal Herritarrak eta beraien ondorengoak eta beraien ondorengo ez direnek ere osatzen duten komunitate hori benetan vibrantea eta bizia delako, eta benetan bai oso esperientzia aberasgarria izan da, oso unkigarria eta oso polita ikustea benetan zenbateko bizia eta indarra daukan hemengo euskal komunitateak. Behinatari da guztiari argazkiak ateratzen eta bideoak ateratzen, edukiko du galeria guztiz beteta. Tira, Marcos Terinekin ari gara Argentinatik diasporaren inguruko hausnarketa sakon hau eta interesgarri hau bizitzen. Eta Marcos, nolabait, aipatu dugu ez, emozioa, egia da euskal asteak emozio asko pizten dituela. Bai musikak, bai kulturak, baita nolabait herrimina ere badagoelako beti hor presentez eta nostalgia puntu bat ere bai. Baina askotan ikusi izan dugu azken urteetan, edo lehen behintzat, belaunaldi batzuk, azken migrazioetako belaunaldi batzuk zahartzen joan direla eta askotan euskal etxen indarra hortzegoela, eta nolabait, azpimarra ere eginda, eta uste egiten ari dela, ez, azken urteetan gazteek diasporaren garapen horretan duten garrantzian. Euskararen entzuten dugu askotan, gazteak ez dugula militatzen, gazteok ez dugula parte hartzen espazio ez, militantetan, komunitarioetan, eta diasporaren inguruan ere berdina entzun izan dut, nolabait errelebo generazionalarekin arazo bat omen dagoela edo, nik azken egun hauetan pila bat gazte ikusi ditut, eta mota askotakoak, eta Euskal Etxean parte hartzen dutenak arrazoik ezberdinagatik, esan dudana lehen. Batzuk, familia Euskal Herritik etorri zelako, orain dela hamarkada bat, 2, 3 edo 4. Batzuk, nolabait, Euskara ikastera etorri direlako, beste batzuk lagun baten bitartez etorri direlako, baina gazte pila bat daude, oso dedikatuak, nolabait, oso lotuak Euskal Etxei, eta, hori bai jarri nahi nuen mai gainean gazteon paperare balioan jartzearena. Dira Idoia Surmendi eta Inaute Lorritaren 25. artikuluari garen zuten. Honekin egingo ditugu eguerdiko 12 bidean ditugun minutuak, baina Marcos Tedin entzun ditugu hainbat eta hainbat hausnarketa. Ez dakit zurearekin amaitu nahi genuke, nola bizi duzun zuk diasporan bizitze hori, zure kasu ere, edo bakoitzaren mundu bat da, ez? Zu Argentinan jaiotako Argentinarra zara, Euskal Herrira etorri, euskara ikasi zuena, Argentinan dagoeneko euskara ikasten hasi zena, bigarren kafea jaiotzen ari ginen hartan ezagutu zintugun, baina eraberean badagoeneko berriro Argentinan zauden hortan, herrimi nostalgia giro hori ere bizi duzuna edo. Bai, zaila da, azaltzen, ni batzuetan ez nahi sentitzen diasporaren partea, badakit banaizela, baina batzuetan, ez naiz oso parte sentitzen, urrun bizi naiz nire Euskal Etxetik eta zaila da batzuetan parte hartzen, baina ikusten da lana eta unkitzen nau. Eta aipatu nahi nuen ordezkariek izan zuten errespetua, hemen egiten den,
euskal diasporarekiko, eza? Ze hemen egiten da, esan dut, ahalegin handi bat, eta nik uste dute gurek ulertzen dutela, eta ikusten dutela, eta etorri da bentan entzutera, eta hori ona da, no? Ondo dau norbaitek zuen entzutea, nik uste dute oso garrantzua dela. Orduan, hori, zuk aipatu duzu zahartzen joan den belaunaldi bat, eta ikusten da Euskal Etxe guztietan, belaunaldi horrek oso ahalegin handia egin du, erraldoia euskal kultura bizirik mantentzeko, eta orain gazteen txanda da, ez da, gure txanda da hori jarraitzeko. Eta bueno, nik uste dut oso harro egingo dugula, ze hemen dago jende asko euskal kulturari maitasun handi bat diona, orduan zakite, oso sentimendu arraro bat, zeni oso argentinarra sentitzen naiz, baina baita ere euskal kulturarekiko maitasun eta errespetu handi bat dauzkat, orduan ezakit, hemendik urrutitik egiten dugu egin alduguna, gurea ez den zerbait bizirik mantentzeko. Bejonda izuela, hori bizirik mantentzeko bide horretan, norberak bizi behar du diaspora nahi duen moduan, edo benetan bizi duen moduan, sentitzen duen moduan, besterik ezkenuke eta egia esan, hemendik ere diasporarekin harreman asko izan ditugulako, nire kasuan behintzate ala gertatu da, eta ederra izan da, besarka handi bat, euskal diasporarentzat oso kontzeptu zabala da, esan da bezala, diaspora asko direlako, nolabait norberak bizi durako bere modura, baina munduan zehar euskal zaletasuna, euskal kultura eta batez ere euskal hizkuntza presente mantentzeko lana egiten duten horiei guztiei, gure aitortza eta gure eskerrona. Eta baita zuri ere Marko Zedin plazar bat izan da, aste batutan berriro ikusiko dugu elkar. Bueno, agur. Baindu. Urbilegi gaude. Mate hartzen utziko dugu Carlos Zedin egun guztia du aurretik, baina guk ere oraindik egun luzea daukagu aurretik, osteguna eguzkitsu Euskal Herriko inguru gehienetan, eta argi ederrarekin egingo ditugu hurrengo minutuak Inaute Elorritaren eguzki argitan kantu honekin. Mai Gorostiaga Pozo plazar bat izan da. Plazer bat, bete zure ametsak. Datorren ostegunera arte. Goiuri Ezeizarandia bihar arte. Bihar arte. Entzuleok nik agurtu barte dituzet bihar jai daukateta, baina datorren astelenean edo asteartean ikusiko dugu bueltan izango. Astelenean. Muxu handiak eta zaindu asko, laizter arte. Keep calm and bigarren kafea.